Baro, klaro, herri baten, ikastetxe baten derrigorre, hon behar dugu. Ostantzien ez dago zereginik. Beharrezkoa? Klaro, umil irakusteko beharrezkoa da. Ez zegoen beste ikastetxerik edo, ez zegoen umeak ikasteko zer, ez zegoen? Bai, egoan, beste batzuk badauz, hor eskolak eta hori, baina guku gure erara edo hori hartu genuen. Lehenengokoak. Baina ni harina joan nintzen Eskola Nazionalera. Da monjak ipini zeurien nien, monjetara. Lehenengokoak izin nien gau. Zerbitzu kutsu hori, ez da? Zerbitzua balore moduan, beti egondala eskola prest, bai hezkuntza arloan, herriak ze zerbitzu behar eban hori zabaltzeko, horregatik izen zen gurea lehenengo haurtzaindegia. Adi esan, zer behar da, zer behar izan dago, ezta? Eta horrez gain, zerbitzuak eskaini zen dugu, historian zehar. Haurtzaindegia, lanbide heziketa bai eskaini izan neskantzako, administratibo moduan, bere momentuan hor falta egoalako, neskan formakuntzan eta herrian bertan eskaini egin zen, hori ere, ezta? Eta gero, etengabeko hildo horretan, oinarrituta, beste zerbitzu batzuk zabaldu dugu, zaintza goizien, familian behar izanak entzuten dire, edo herriaren behar izanak, eta legindu egiten gara, ahal bada, gure eskuetan baldin badago, martxan jartzea. Todo campo. Vimos poner la primera piedra. Manzanos y pedales. El primer año, sí. La primera vez que hicieron, era también una tentación pasar por ahí no coger. Siempre que podíamos, robábamos. Eso digo, con una tentación. Siempre que podíamos. San Juan, aquella sí. O nos íbamos a la Cárcava por las ciruelas aquellas. Sí, también. Antes de clase. Hombre, ya lo creo. Eukan administraritza, auxiliar de administratibo zana, edo sekretariado, eta urtebiko kurtsoa zan, lanbide heziketako lehen maila, eta egon ziren gela bi, bat lehenengo mailakoa eta beste bat bigarren mailakoa. Eta, hor egon ziren, hori, 17-18 urteko neskak danak orduen zazaien. Eta ni hasi nintzen badanetarik emoten. Euskera, ingelesa, kontabilitatea, mate... Ni izenaz lehenengo zuzendaria aizta ez dana, ezta? Baina asko konpartitu dut Francisca Fernández Domínguez, hermana Francisca Fernández Domínguezekin, eta beragandik batu ditut ezaugarri garrantzitsuenak, eskolako ezaugarri garrantzitsuenak. Eta egiteko moduak, bai. Suerte auki dugu, alkarlanean aritu garela. Bizinoarekin, zuzendaritza bakarretik
lan taldera pasatu zalako, liderazgo compartido esaten zala, ezta? Eta orduen zintzotasunez eta transparentziaz eskolako kudeaketan parte hartzeko errestasuna emone euskun, Franziskak bere momentuan Mariasunekin ere, aldi baten, Mariasun Kaminero, herrikoa, eta gero, pues bai, ja Franziska bera jubilatu egin zanean, nik hartu neban zuzendaritza taldean ere, hori mantendu indalako, Itsasogaz elkarlanean ibilita, eta orain bera da testigo hartu duena, ezta? Holanda. Holanda. Hermana presentación, principalena. Famatuena, hermana presentación. Bai, hermana Nuria, hermana Isabel, hermana Elvira, Hermana Nuria. hermana María, hermana Carmen. Bai. Ona bera, deusek eroateko, ikasteko eta hori bai, zena, bueno. Bai. Hermana Isabel txikiega gaz egon zan. Baina gogorra eta... Baina gogorrena eta zuzenena, hermana presentación. Nuestra Señora del Carmen izan zan. Bai, bueno, aldaketa... 80ko hamarkadaren hasieran. Emoten da, nik uste dut ideia dela gu eskola euskaldun bagara eta gure izena be herriagaz bat euskalduna izatea. Bai, koinzididu eban aldaketa handi batekin. Ze orduen, oinarrizko hezkuntza 16 urte bete arte zabaldu zan, ezta? Eta hor aldaketa horretan ere, behar bada, izen aldaketa orduan emon zan. En este edificio pequeño, en este edificio es donde aprendí taquigrafía y mecanografía. Vamos, ahí pues ponía... Hay una chabolita. Bueno, y luego le coloqué, ¿te acuerdas? Luego, qué bonito y qué bien estuvo. Y luego, de todos aquellos, oye, pues allí venían aquí a cogerles a las que estaban preparadas. Garai errezak ez ziren izango. Eraikuntza txikitxo bat, etxe batekin hasi ziren. Hurrengo izen zen eraikuntza hau. Eta purka-purka, bizino izugarriekin izan da hori, herriaren behar izanak ikertzeko, behar da hau, erosiko dugu terrenoa, futbol zelaia, atzeko pati. Behar dugu besterekin bat, DBH datorrelako. Eraik, euri asko egiten da Euskadi, frontoia orduan. Eurek egindako lana, goraipatzekoa da, eskertutekoa da, eurekaz egon dizan aizta edo kongregazioa eta irakaslea. Txukuntasune. Aipagarria zan eta niretzat lehen Itsasori komentatzen nion. Nik gogoratzen dut, baina arrotasunez gainera. Aipagarria zan zelan zaintzea bien monjak eraikina, ez bakarrik eraikina, patioak, gelak, hemendik Karmelora joan nintzen bup egitera eta gero lauazetara. Eta txukuntasun hori bakarrik monjatan emoten zan. Guk gure gelan hainbat ordezkari egon ziren, gelak ordezkaria, loran ordezkaria bageneukan, pertsianan abe bai, eta bakoitzak bere ardura eukan. Zaintzeko eta mantentzeko suposatzen monjak eta irakasleak egitabien lana. Baina aipagarria zen, ze garbi eta ze txukun egoan beti eskola. Eta margarren urte hurren aspatuteko, pentsatu genuen gure ezaugarritako bat, gaur egun bai dela, euskararen alde, da gure kultura lantzea, gurea egitea eta herria mailan euskalduna garela erakustea bai, da orduan, aukera aukin genuen eskatuteko eta ekitaldi oso polita izan zen. Euskera erakutsi behar umeare. El problema era que tenía que enseñar el euskera a los niños. Pero yo no sabía mucho tampoco. Y entonces yo estaba con niños de 4 o 5 años y mi lema era: yo no sé el euskera, hoy no sé el castellano, tengo que aprender a hablar en euskera. Entonces vosotros tenéis que entenderme en euskera, para que ellos pudiesen
desarrollar su poca lengua. Pero una vez un niño me encontró con la profesora de al lado que estaba en castellano y fue todo contenta a casa diciendo que la hermana María Jesús sabe también el castellano. Que no, sabe el euskera solo. No, porque con Lidia ha estado hablando en el pasillo con ella en castellano. O sea, que nos cogían en todas las trasladas. Kontua, orduan, zuen familiaren zenbat kide eta bezalete? Zemakara, 8. Ez, 8 seme-alaba. Berateko 8 seme-alaba. Osa, 8-rek, eta gero ilobak etorri dire zenbat, ez da zenbatu. Xabi, Paule, Aitziber Aito, Aitziber Ander, zuk eta 6 iloba. 8 seme-alaba eta 6 iloba. Ondo dago, ez da? Ondo ezagutzen duzu. Dana, nire hau erdien nirea da, hau edifizio. Bai. Esto zen produzionerik emoten, baina neurea da. Normal, eta ez dute jarri momentuz, ez dakit, familiari, monumento bat edo? Ba ez, baina, a ber. Jarri behar. Ikustear. Bai. Hemen egin dudazen lagunak, hemen irakatzi hostia esan baloreak, ez da gaur egun nik barneratu datasenak eta nire semengan islatzen, saiatzen nasenak. Gero oroitzapen moduan nik uste dut hemengo ikastetxeko andereño irakasle eta gure monjak. Etorten ginen hona kapila ostera hor bitarte horretan, jolasten genduna kanpok emau. Eta zelan zeunden gelak, eta hormak eta dana, zelan zegoen. Ikastetxea, baina zelan, beti, oso garbi egoten zala. Bai. Garbitasuna. Garbitasuna? Nik hori itzapena dekot, oso garbi egoala beti, bai. Sasoia Sanolan, debekatuta egon zan erderaz egitea, eta ezin, falange, estudietan, eta horrek gainera, programan, baina erderaz, dana, baina dana. Eta abesten gendun, Gorakara Sol, eta dana. nazionala jarri, eta abesten el himno nazional. Bai. Egunero, goizean, klaseak hasi baino hori nio. Nosotros aquí con el euskera pues había falta de material escolar para los niños y más siendo el vizcaíno. Entonces aquí hubo profesoras y en lo de la infantil me tocó trabajar a mí con algunas, se trabajó mucho para sacar material de libros en vizcaíno para los niños. Y hubo 2 profesoras seglares que también trabajaron muchísimo para hacerlo ya de primeros a terceros, otros cursos. Pero si no fuese por ese esfuerzo, pues no sé qué hubiese sido. Sí, hablar, pero material no había, no existía. No aquí solamente, había falta de ese material en todas las escuelas, lo tenían de otra manera. Nire kurtsoa izen zen lehengoa euskera hasi zala B eredua. Ni LH-ko bigarren mailan nengoanean, uste dute bultzakada handi bat emon eutxiela euskerari, eta orduan Andereño Maritere eta Andereño Lidiak eta lan handia egin eben eta sortu eben lehenengo euskara taldea. Nire gurasoek ezekien euskeraz, baina postua egin eben talde horren alde, eta nik uste dut eskolak oso ondo egin ebala garaiaretan euskerari bultzada emoteko. Uste duteko gula lan kultura ezberdinen buruzko irudikapenaketaran igual egiten gendun Euskal Astea, egiten gendun Euskal Herri osoko kultura ezberdinak ezagutu, edo Aita Palau eguna, eta egiten gendu zen lan. Nik uste dut hemen dikuertetan garela
oso euskaldun, ze txikitatik bultzatu dozkue oso euskaldunak izatea eta hori euskal astea dago adibide moduen. Etorri nintzen 50 urte, ez dut urten emetik. Nongoa zaratu? Ni zeanikoa, erratikoa. Zeanurikoa, bai. Da emetik ez dut urten. Etorri nintzenean, Tarragonatik penandiaz etorri nintzen. Oindo zazpi guztien, egune pasau, begiek oindo bustiteko eten nozala. Baina ez egida nintzen, txikitxoak hasi nintzen, orduen euskeria dala eta euskeria dala arazo handiko zirian da horgeitek arri guztien ona. Da txikitxoak erakusten, abestuten hasi ginen. Lehenengo, bengoinak Andramari, gero, Carmengo Amari, Ataletiri, Astubarik, eta zera. Aitorren hizkuntzara horrik irurteaz denak urtete horien jakinde aita guria moduen. Dana, eta gurasoak eta itidezik eran posikote zirian, zelan abezute horien euskeraz. Eta gero, holan karrituok, zimentu urtera arte. Euskerarekin ere bardin paseiakun, auditoria egin gendunean bikain ataratzeko, zenbat ikasi gendun eta zenbat baloratu gendun aurreko lan guztia, historia egin gendun. Zer izen da garrantzitsuena? Lan egiteko gogoa eta taldean lan egiteko gogoa. Inozen zuzendari esan zara bai, baina ez sentidu inoiz bakarrik. Eta hori da Carmengo Ama ikastetxearen estiloa, taldean lan egitea, taldean zuzentzea, erabagiak irmo hartzea, ondo kontrastatuak, gauza importanteak auditoriaz hornitzea edo sendotzea eta erronka moduen hartzea etengabeko benkutza horretan. Esperientzia, ni naz horregaitik ere, nire ibilbide profesionalak asko emon deuzte, nire izaera eta nire izateko era honetan, bai. Había aquellas clases de urbanidad que se llamaban y disciplina también, y cómo comportarnos en la calle, cómo ser educadas, como tal. O sea, todo eso que parece que ahora se ha perdido tanto y hace tanta falta. La ortografía era una presentación. Para nosotros era una cosa natural, porque teníamos como asignatura la urbanidad. Sí. Las formas eran imprescindibles, oye. Nik beti izango dut, Carmengo Ama ikastetxeak, sana, behintzat, bain bakit izan aldatu etzila, baina Carmengo Ama ikastetxea beti izango da niretzat Carmengo Ama ikastetxea, eta nire ibilbidea zelan labur bildu, ziur asko, esan dutzu dena, bukaera oso borobila izan zala, baina nik uste dut ikasi duguna urte honetan zehar, izan zala, komunidadean bizitzea, baloreak, euskal tradizioetan oso murgilduta egotea zen nigan txistularia eta dantzari izan urte askotan, jarraitzen dut izaten, eta ez dakit, indugu bertsolaritza, indugu hainbeste gauza indugu, jorratu dugu urtetan zehar, ikasi dugu hainbeste, nik beti izaten dut gomuta oso ona eroten dudala etxera, beti. Gure denboran dana ados, klasean egun guztien, berbaz da baina ikusten dudaznik, dana serian pantailan ipinite, abestiek, dana. Gu egoten ginen zamako zeragaz, zaratak, abotzagaz, dana erakusten ginen. Hoina aurrezkuntza asko da, aurreratu direz asko horrein. Eta Arbela eta Klariegia zuatzen dut. Bai, oin ez da ikusten, erakusten nolan Santiago da bekungo dori ipinite zerean. Oin dana batera egiteko bai, osten zian, pantailan da hori dana. Oso diferentzia da bai. Lan egitea. Nik zer esaten dutxut. Guk zer egiten gendule askoz gehiago, zuek baino. Lan gehiago. Etxeko lan askoz gehiago. Bai. Hemen niretzat gure onerako, oso zorrotzak ziren. Beti etxeko lanakaz. Nire eran etxeko lan asko geneuzkan. Eta honeki az daukie askoz gitxi hau. Baina gure onorako, Nik oso oroitzapen hona deko. Bai, zozer konta edoste eta argazkiren batzuk erakutsi ostez, zelako azar uniformea, zelan horrazte hotzan bere amak egunero etorteko eskolara, zeintzuk ziren bere asignaturak, bazkenean ez dire guk eukidugu zen bardinek, eukiten egien ez dakite kaligrafia edo kostura, eta guk eukiten gendun teknologia, eta berak adibidez, ez.
Azkenean, asignaturak be bai, enzi materia aldatu da. Bueno, oraindik fase txikiago baten dagoz, baina instalazioen aldetik dagoen aldaketa oso garrantzitsua da. Horra ikusten da ikastetxeak jarraitzen dauela hobekuntzak, ez? Mejora kontinua esaten dana horretan lanean jarraitzen dauela. Atxeatzekok antxerakok izan ziren goatzen az bai, ukitzen edu zela forma hexagonaleko, mailak aurkitzikitzuak eta koloreetakoak oso politak bai. Eta gero gelak ziren luze-luzeak danak da zabalik, iten zan ordana. Eta gote ziren konektete igual lolako zati txikitzu bategaz, igual pañola aldatzeko lolako zuze, baina danak zabalik egoten ziren. Hombre, pues sí que te exigían, ¿no? Aprenderte la lección y cuando había los exámenes también te ponían y si no te sabías la lección, pues sí te dejaban un poco castigada, ¿no? Igual te quedabas media hora más tarde porque no habías aprendido bien la lección. Era todo, yo más le tengo como de memorizado las cosas, más que, no sé, como explicado sí, ¿verdad? Pero era todo memorizado, los ríos, los montes, las montañas, todo, pero todo memorizado. Más que, yo creo que ahora hay otra metodología, ¿no?, que se explica más. Iluminazio argile, danetik, lehen egon ziren kristelak, leioak. Pero esto mismo hace 20 años hubiera sido... Una bomba. Una bomba, o sea, es que hace 20 años teníamos lo que veíamos hace 20 años. Hace 20 años esto sería impensable. Nik bizipen oso politak dekodaz Carmengo aman. Monjatan, lehen ziren monjak. Eta ni oso posik etorten nintzen eskolara, bai ni eta bai nire agiztak 3 neska gara eta 3 etorten ginen monjatara. Eta egia esan da nire esperientzia monjatan oso ona izan zen. Gogoratzen dut nire sasoian neskak bakarrik ginen eta ez dakit jolastu, ikesi, gauza baloreetan oinarritzen zen gure heziketa eta bai. Que diría que este centro a mí me sorprende porque siempre se está adaptando y cuando yo entré en el AMPA, que entras para intentar colaborar, te das cuenta que todo lo que en el patio es bien fácil de hacer y venga, cambiamos esto y esto habría que hacer y tal. Cuando entras en un centro y te pones ahí a hacer este tipo de cosas, te das cuenta que el esfuerzo es alto y que no todo se puede hacer siempre y entiendes un poco mejor cómo van las cosas y qué decisiones se toman y por qué se toman. Entonces, también una labor de aprendizaje para, como familia, el ver cómo van las cosas. Eurekaz, nire hasi zen irakaslea, bai eurekaz harremanan oso estu aukidot. Beti egon naz urte betetxetan, zeu zedartzen, beti harreman oso estua. Nik uste dut hezkuntza eskaintzan orokorrean, pisu handia eduki duela hausnarketa, berrikuntzan, etengabeko berrikuntza horretan, ze gauzak etengabe aldatzen dira gaur egun, orduen ez da beti bardina eskaintzeko ohiturea, baizik eta ahalik eta egokiena eskaintzeko, itxasok ondo esan duen moduan, ez da, etorkizunari begira. Eta ikasleak dira protagonistak, irakaslea bigarren plano batera pasatu gara naiz eta irakasle moduan batzutan kosta izan, ze ohitura hori dekogu ez da, guk azaldutea, baina oin ikasleak euren artean eurek ikasi behar dugu, guk eman behar dugu aukera, eta eurek trebatu produktua lortzeko. Inbertsioak egiten dira, eta ez bakarrik hori, frontoia, lorategia, baizik eta harremanetan. Ez da bakarrik, jarriko dugu frontoi bat, ez ingo dugu beste ekintza batzuk. Zertarako erabili aldogun, ingo dugu festa bat, jarriko dugu mahai batzuk, eta aprobetxatzen direla espazioak eta ez bakarrik gauza baterako, ezik eta funtzio ezberdinetarako. Gu gazteok jaso dugun erentzia izan da, beraiek antolatu barre denean dozein ekintza edo eukidaren jarrera baikorra eta eraginkorra eta lortzen ziren emaitzak ezin hobeak izan ziren. Eta hori jaso dugu gu gazteok eta niretzako hori aipatzeko ezaugarri berezi da. Asko aldatu da. Erronkak diaz desberdinak, pentsatu pertsonak garela desberdinak, ez da? Umeak, orain dela 50 edo 75 urteko umeak eta gaur egungoak desberdinak dira. Egiteko erak, aukerak, bizimodua, baina egia da funtsezko baloreak mantentzeko asmoa daukagula, ez da? Eta bada maitasuna. Hori presente egon beharko litzateke ume eta familia guztietan, ez da?
Niko goratzen dut, jaiotza bizia egiten gendunean, erronka potoloa zan. Bihurtu behar gendun eskolako jolastoki guztia, belen bat, errek, amendiak, danan jaiotza, soldaduek, eta zan erronka bat oso potola eta aldi luzekoa. Asteburuetan etorten ginen hori guztia eraikitzeko. Y también fueron los tiempos en que se hacía el Belén, aquí, todo este patio, Belén viviente con todos los personajes, todos y más, de personas y de animales y de todo. Joan ginen kalera, umeekin, eta ume batek, kolumpio batekin zabaldu egin zan, bekain. 15 egun eraman lanean. Nizan, honen bota ingo naute eskolatik, ze, klaro, eta ez esan izan. Da, igual, tontokeri bada, baina nire hori, grabauta gelitu jaten, ze ikusi nintzen, digo, zelango responsabilidadea naukan momentu aretan. Yo también recuerdo con mucho cariño, se hacían convivencias, íbamos a la REA, y con los padres carmelitas había mucha unión, y con el grupo de mayores, sobre todo yo últimamente con los de formación profesional, íbamos 2 o 3 días al Gorbea. Bueno, mutilek bai egoten ziren arinago eskoleurrean. Etorten ziren mutilek naztean neskakaz eta gero Karmelora joaten ziren mutilek. Nik uste dut nabarmentzeko azkenengo urteak ziur asko. Bai, igual nire memoriak asko zure errezago ekartzen dozulako burura azkenengo urte horrik, baina urte oso bereziak izan ziren eta oso bukaera borobil bat emon geuntzon nire bideari edo bilbideari hemen zehar, urte horriten zehar. Eta izan zen robotikan inguruan First Lego League txapelketan parte hartu gendula, eta hor ez bakarrik zenbat ikasi gendun robotika, zientzia, lana, talde lana eta barronik inguruan, baizik eta bai ikusi gendula eskola ikastetxea zala komunidade bat, eta zelango errestasunak emonozko esan eskola horretatik kanpo lan egiteko, eta bereziki irabazi gendu zanean txapelketako saria eta joan ginenean Tarragonara eta joan ginenean gero Alemaniara zelango implikazioagaz ikusten eben gure lana. Guk 2008an Q de plata. Dinot, a ber, eske kasualitatez komentatu dugu lehen bebai, izan zanolako antzeko, ez da? Bai, ikasleak, irakasleak, monjak eta hanpako taldekoape bai egon behar ziren prest, elkarrizketa bat eta euren sentsazioak eta kontetako eta bazken finean Jon eta ni joan ginen eta dinot, arro gauz bebai 2008ko urtean, barkatu, 2008ko urtean, Q de plata bebai gupe lortu gendun, parte hartu gendun eta gurea besatitxu beda. Zango lirateke, igual, Euskal Astea, nigo goratzen dut, gozatzen ebala pilo bat, aste horretan egiten genitutela hainbat ekintzak, egiten genituen irterak, ez dakit, tortzen naizenean ez nuke jakingo zerbait aukeratzen horitzapen politasko ditudalako, baina bai Euskal Astearekin gelditzen naiz. Sobrevivir al COVID. Nosotros estábamos ahí en el AMPA, fue prácticamente de hoy para mañana. Además, a mi hijo el mayor le tocó el último curso, con lo cual lo vives de otra manera, ¿no? Porque lo que aquel curso no pudo hacer, no lo hizo nunca. Kudeaketan, auditoria guztiak. Q de plata atara gendunean, edo zidarrezkoa atara gendunean, izen zen oso hito importantea. Gelditu izen da, estrategia, ikuspuntua, alkarlana, sare lana, gelditu jakube bai etengabeko hobekuntza hori, eta begiak zabalik eukitea ze zerbitzu, ze laguntza eman aldogun gure inguruan. Jasangarriaren hito aldu zanean ere, auditoria itzela izen zan. Kudeaketan diez oingo helburuak, ezta?
jasangarritasunarena. Aspaldi daukaguz kudeaketan eta hobetzen jarraitzen dugu. Respetoa, laguntasuna, eta alkarri laguntzeko, maitatzeko, barkatzeko, solidaria izango dutugu ONG bat, kolegioan edukaz, esango dute horregatik 3-4 bider urtean iten dabe, hori saltzen gauzik iten ditu zenak, eta donusek eta saltzen ditu ez, arabiatzeko atetan den dirue. Batzuk hemen oinarrituta eta hemen ikasitakoak, beste batzuk familian ikasitakoak, eta nik uste dut eleiza baino haratago doala, hezkuntza hori eta hezitzea baloreetan. Eta hori Karmengo amak nik uste dut beti bultzatu duela eta beti sinistu dabela horretan. Eta niretzat importantea dira, nik ditudan baloreak eta hemen ikasi ditudan baloreak, eta bebai lagundu hostielako bizitzen. Eta nik uste dut kutsua euskera baino, naiz eta jakin lan egiten zala horretan, gehiago zala baloreak, kristautasuna, orduan indarra asko eukide balako balore moduen. Gaur egun desberdina da, baina orduen okan balore handia kristautasuna. Eta hori zen bere ezaugarria hasierako historian. Zutabe garrantzitsuak garatu ditut hemen, ezta? Hezkuntza, baloreak, hemen asko lantzen da pertsonagintza, ezta? Pertsonak garen modukoa garatzen, orduen nazen pertsona, egia esan etxean daukagun hezkuntza oso garrantzitsua dela, baina ikastetxe honek ematen dutuzan balioak oso garrantzitsuak dira, zutabe horrek gogorragoak izateko, ezta? Beraz, nire hezkuntza nire izateko era, nire edukazio puntu hori, balore horrek, errespetua, pertsonak beti kontuan izatea, egin dau, ni nazen, olakoan nazen modukoa, hemengo balioi esker nire bizitzan erreflejatzea. Nik uste dut hemen hezkuntza asko zentratzen dela balore horietan, eta balore oso positiboa dira. Orduan, ni pentsa dut horrek gero, eragin dauela nire pertsonalitatea eraikitzeko orduan, eta gero gelditzen zara ere irakasleekin, zela laguntzen zaituzten, ikaskideekin, pizka bat guztia. Hermandad, la unidad, no sé cómo decirlo, que había, y la colaboración, o sea, el AMPA y con los profesores. Y luego el Día de la Familia, que precisamente anoche lo comentábamos, o sea, qué bonito era, pues jugábamos, organizaban juegos, o sea, que quiero decir que había una colaboración muy grande. Ikusi neban giro oso ona, eta gauzak egiteko gogoakaz. Ez da, cumplimos expediente, kirolak bakarrik ez, zer behar dabe familiak, zer egin aldogun. Batzutan, esan duzuen bezala, bakoitzak deko iritzi bat, eta ikastetxaren ikuspuntutik ikusten da gauzak beste alde batera, baina esan gurasoak AMPA eskolaren kontra izik eta hitz egingo dugu eta ia zer adostu aldogun edo danok batera zer lortu aldogun. Aitzakia izan daiteke, baina behintzat nik momentuz orain arte egin doazan bizitak, ez da hori aitzakirik moduan, aukera bat moduan ikusi da hori, azaldu izan dugunean proiektua, kristau ikastetxe bat bada ere, garrantzia ematen diogu, hemen dauzen ume guztiek. Berdin zaigu zelakoa bide, guk gure proiektua dakugu, eta ezagutzeko aukera ematen dugu. Horretan, baloreak funtsezkoak izango dira. Eta ze guraso, ze aita, ze amak, ez da hori nahi bere egunak, balore on batzuetan astea. Danok, nahi da hori, hori azaltzen duzunean gurasoak esan behar. Ni ez naiz izango erlijio horretakoa, baina nik nahi dut nire ungarentzako hori. Hasieran, lanean hasi nintzenean, arraro egiten jatan, bapatean ikasle izatetik sartzea irakasle gelan, eta nire irakasle izandakoak zebete egiten dozu apur bat, eredu, eta egia da, hasieran sentsazio izan apur bat arraroa, baina era berean etxean sentitzen nintzen, eta irakasle izandakoak gero lankide, eta komentatzen abizena, azkenean hori dela ezaugarri bat, bertan
lanean gauzen artean, zelan, familian sentitzen garela, eta familian moduan, momentu gogor batzuk, beste batzuk errezagoak eta, baina dana egiten dugula elkarregaz. Irakusten dutzu ez como base guztiak, balore guztiak behar dezuzena zapurret bizitzan, no? Pilatzea a buscarte la vida. Egiten dudan, ez da denen behan matematika, historia eta dela txapak, batzutan eten dugu zozak ikasten, pentsatzeko ikasten, ez bakarrik gauza normala, ez como bizitza apur bat bai, eta ez berdina, hori apur bat ere ikasten hori. Adierazten dutela maisuek errespetua oso garrantzitsua dela pertsonengan. Eta ondo zaindu behar dela pertsonak eta eukin behar dela empatia bai. Las empresas, a las chicas que ya habíamos cumplido 17, 18 años, nos cogían porque veníamos de las monjas, llevábamos un punto de... Sí, es verdad. Un Todo el mundo que quería tenía de preferencia. trabajo. Sabían que aquellas iban a responder. Sí. Bai. Amamak eta datoz, nik ezagutzen dodaz, ukin dodaz amamak eta gero amaman alabak eta oin datoz jobak bai, esango dut, irukere ziniozik ere asko. Zinegotzi, ni etorri nintzenean zinegotzi moduen zornotzara, monjak ospatu abin 70. urte hurrena. Eta hainbat ikasle, ni baino zarragoak, edade handikoagoak, garturatu ziren eskolara eta ospakizun aretara. Nik uste dano sentitzen dugula, hemengo ikasleak izan garenak sentitzen dugula, askok sentitzen dugula arrotasun hori, ez? Osea, hurbiltasune, nik uste oroitzen duguna, hori maitasunagaz oroitzen dugu, adizkidetasunagaz, gero gure bizitzaren tarte asko zeharkatzen dira hemen ikasi dugunen artean, eta hori azkenan zure bizitza da, ez? Parte da. Nik uste dut Karmengo amak asko mandiola herriari. Zenbat jente, pasatu den, zenbat zornotzar pasatu diren ikastetxe honetatik, eta gero beti egon dela konektatuta herriarekin, joaten ginen hainbat ekimen egitera, ezagutu dugu herria, ezagutu ditugu auzoak, eta hori egiten zaitu, ematen dizu ezagutza non zauden, eta zure inguruarekiko ezagutza hori ematen dizu. Aportatzen dio asko. Sentitzen gara herriaren parte eta horregaitik udaletxeko ekintza guztietan, hanpatik goaz ikasleak behartzen dabe parte. Pasan urtean uste dut egin ebiela inkesta bat edo gazteriaren egoera eta kezkak aztertzeko, eta ikasleak be partu arte eben. Eta ez da eskola bat helburuarekin ikasteko matematikak, ez dakiz zer, baizik eta baloreak, sentitzea gizartearen parte eta eragin egite edo influentziatzea, ezakitzen izaten. Herri baten gagoz eta gure kultura, gure hizkuntza, naiz eta orduen hasiera egoera guztiz desberdina izan, ezta? Bizkaieraren alde be asko apostu ondinoen eskola. Bizkaieraz ikasitako ikaslea naz. Eta hasierako irakasleak, monja zirenak ere, Maria Jesus, Lina, Edurne, arek ere euskaldunak ziren. Eta euren hizkuntza be presente egoten zen hizkuntza inguruan eta arloan. Nire neusia dau oin dau bigarren batzen. Iaz, oin dela 2 urte irten zan emetik. Eta klaro, hemen bai edo bai derrigorrez irten behar zara, ze laugarren de behatzen amaituten da. Eta joan behar zara nonora. Eta bera eta bere lagunek pena handia gazkoan ziren. Eta beti esaten dozte ama, ni ume badekot, argita garbi monjetara datorrela. Nire bai. Beti egin dira, eta orain ohikoagoa da komunitate sentimendu hori,
lantze eta jorratzea bebai, baina orain 55 urte bebai lantzen zan. Ni gogoratzen dut umetan, domunen urteten ginen eskatzen dirua gero, ez dakite, Asociación contra el Cáncer eta hainbat erakundek egiten dabiez olako gauzak. Baina gut txiki-txikitean urtetan ginen domekan, karrera egunean gainera, premio primavera egunean urtetan ginen eskatzera, ez? Eta jenteak parte hartzea, eta hori beti bultzatu dabi, eta gero ustot Carmengo ama beti egondala herrian txertatute eta herriko parte izen da. Herriko bizitzan beti hartu dugu parte. Nik uste dut hori ez da bakarrik itxurazko gauza bat, ezta? Benetan sinesten baduzu Carmelita, Carmengo ama ikastetxea dela Zornotzan dagoen zentro ona ez bakarrik nik ikasi dotalako, baizik eta nik nire semeentzat, nire bi semeentzat nahi dotalako hezkuntzarik hoberena. Eta beraz, nik aukeratzea, nik maite ditudan bi pertsona, munduan maite ditudan bi pertsonaek ona etortzea, esanguratsua da, ezta? El dinero, lo que se ha hecho de obras y esto, todo lo ha llevado a la congregación. Poco a poco, mirando lo que se podía hacer. Ahora ya la congregación, como tampoco tiene hermanas que trabajan, antes todo lo que la hermana trabajaba era para el bien de las obras y de la enseñanza. Hoy no se puede esto, hoy es distinto. Hoy las hermanas no pueden trabajar por la edad, están retiradas. Entonces está en manos del personal seglar, que lo está llevando también con mucho interés y con mucha ilusión, y hacer los posibles pues, para que la congregación pueda seguir adelante pues, con el nombre de Carmelitas Misioneras Teresianas, aunque nosotras no estemos presentes. Están ellas y nos dejan bien. Baina gure dugu, gure ahalik eta esfortzu gehiago ipintea, herrian erakusteko gure proiektua, ze uste dugu baliotsua dela. Eta Amorebieta Txano moduko herri batek gure proiektua eukin behar da. Y esto, y la de al lado, Lina, me decía, no les dejes poner esas pinturas, quita eso. Yo siempre, oye Lina, ¿cuál es el color que tengo que quitar? Porque tampoco yo sabía cuál era la iporrilla, no me la habían enseñado en casa. Y entonces me dijo, mira, quita el rojo, el amarillo, no me acuerdo, de todas las cajas.